gaur nobelakoek balearen arrantza liburuz hitz egingo dizuegu. Mendi batean talaia die egoten zen bigilatzen bale bat agertzen zenean sua edo kanpaino bat jotzen zuen eta arrantzaleek txalupak uretara botatzen zuten eta bezain laster joten ziren balea hiltzea. Euskal balea 15 metroko zorrotada botatzen zuen eta bale urdinak 30 metroko zorrotadak botatzen zuen. Euskal balea 15 metroko luzera dauka eta 60 tona pesatzen dute. Baleak zeukaten beldurra orkei zeren jaten zioten bere umei. Baleak jaiotzen direnean bikotxe luzea dakagate. Balea handienak lau autobusa luzera zeukaten. Arrantzaleak txalupetan ibiltzen ziren eta arpoiarekin hiltzen zuten. Bale bat handia pisatzen du 20 elefante bezala. Bale urdina munduko animalia handiena da eta plankton eta kria jaten dute. Baleak ez ditu hortzak, bakarrik dauka bizarra. Groenlandia, Ternura eta Islandiara guten ziren harrapatzera balea. Balea hiltzen zutenean portura eramatzen zuten bizokarekin. Baleen haragia frantseseri ezartzen zioten. Balearen gantzekin olioa egiten zuten eta mingaina zen preziatuena. Orion aurkitu zen azken balea. Orain balearen bertsoak abestuko dizuet. Eta olerki bat ikasi dugu. Itsas kontuan aipagarri da euskaldunon arrastoa, nabigatzaile edorariak naiz kotxaio gaiztoa. Baina arrantzan asko jaitsi da bere imari freskoa, denona da ondo zaintzea eta oso beharrezkoa. Eta mural bat ere egin dugu. Hamabi metro luze gerrilla marlodi, Uztan palak lauzabal albuetan palak